Posten naiz, galdera hori egiteaz. Martxoaren 8an zer egin nuen? Gurasoen etxera joan nintzen eta denontzako bazkaria prestatu nuen. Amak eta arrebak mobilizazioetan parte hartu ahal izateko, ez? Uste dut hori dela gizonen ardura bat, egin behar dugun zerbait. En naiz nekatuko esateaz, gizonok pauso bat atzera eman behar dugula eta gure privilegioa kuestionatu, batzuk horretan ari gara. Gizonei entzutea dagokigu, ze esanik ez, gizon, zuri, mendebaldar eta heteroi. Ez dut ukatuko, mikromatxismo batzuk badaudela nere baita, baina egia da, era berean, egunero ari naizela lanean horiek identifikatzeko eta neutralizatzeko. Zaintzarena, bi norabideko auzia da gutxienez. Batetik, historikoki lan hori egin ez dugunok espabilatu beharra daukagu. Eta bestetik, zaintza erdigunera ekarri behar dugu eta merezi duen balioa eman. Oraintxe bertan, irakurtzen ari naiz Bell Hooksen itzulpen bat. Feminismoa denon kontua da. Bueno, ni irakurtzen ari naiz gazteleraz, badakit katakrakek euskeraz atera dula. Saiatu naiz lortzen, hurrengoan hartuko dut. Baina oso interesgarria, zinez interesgarria. Birretit. Azken aldian, begirada oso interesgarriak datoz intersekzionalitatetik.